Partikula bat T0 aldiunean dagokion uhin funtzio ondorengoa da. Beraz, hau da daukagun uhin funtzioa. Vale. Non hemen agertzen diren x0 eta gamma hoiek parametroak dira, konstante positiboak eta errealak diren. Bueno, hemen egiten digate, galdera batzuk, eta banan joango gara hauek aztertzen. Lehenengo, normalizatu uhin funtzioa. Normalizatzea uhin funtzioa esan nahi du uhin funtzio hori konstante batekin biderkatzea, gero hau normalizatzeurik egoteko. Horrek ez du esan nahi gamaren parametroa balio zehatz bat izan behar duela, hau normalizaturik egoteko, ez gamma eta x0 parametro, hiek biak edozein batzuk izan daitezke, eta guk egin behar duguna da, hau bider konstante batekin biderkatu. Horretarako egingo duguna, hau izan da, kalkulatuko dugu horri dagokion norma. Eta hori kalkulatzeko beraz egiten duguna da, horren modulo enkarratua egiten dugu, modulo enkarratua kasu honetan oso arraza dugu, bakarrik karratua bera hartu behar dugu, hementxe daukaguna bera erreala dalako. Eta integratuko dugu minus infinitotik infinitora. Ematen horretarako oso simplea dugu, eta hementxe gero ematen diguten integralen balioak edo tauletan agertzen diren integralak aztertzeko, horretarako transformatu behar dugu hementxe agertzen dana, eta x minus x0 t deitzen badiogu, orduan honetara eramaten gaitu, eta honi tauletan begiratzen badugu, honi dagokion integrala hause dugu. Hau izan da, orduan ja honen norma hau izan da, beraz, gure konstantea, haren konstante izan behar da, honen alderantzizkoaren erroa, hementxe daukagun bezala. Beraz, ja, uhin funtzio hause, ja, normalizaturik dago. Eta normalizatu izan da, ja, hemetik hau da, modulo enkarratua, ja, bai izango da dentsitate probabilitatea, eta bar, beraz, probabilitateen inguruko gauzak galdetzen badigute, orduan, lehenengo eta ben uhin funtzioa bera normalizaturik egon behar da. Goaz oraintxe urrengo bigarren puntua aztertzera, eta bigarren puntuan zera eskatzen digute. Esaten digute, zein puntutan aurki dezakegu partikula probabilitate handienarekin. Hori da lehenengo galdera. Eta horretarako, ezinbesteko da nire ustez dentsitate probabilitatea bera irudikatu, eta irudikatzen badugu, orduan oso simple ikusten dugu, zenbait eta zatitzailea txikiena izan, orduan maksimo izango dugu, eta kasuetan zatitzailea izango du txikiena x berdin x0 puntuan, izatez hortxe maksimoa izango dugu, eta gero hortik txikiagotzen joango da. Beraz, horrek izango duen itxura hemen ikusten duzuen horren simplea daukagu, bete positiboa da zer ezanik ez, eta maksimoan duen balioa ere errazatera dezakegu, bakarrik hemetik ordezkatzen badugu, x0rekin daukagun balioa, hause dugu. Beraz, lehenengo puntua ja erantzuten dugu. Beraz, kasu honetan hori bera erantzuteko ez du kalkulatu behar, ez da ohikoan egiten dugun bezala maksimoak edo puntu estremala kalkulatzeko egiten dugun bezala derivatuak 0 egin, eta bar, ez, kasu honetan ez da uhin funtzioa bera irudikatzearekin nahikoa daukagu. Edo bestela, bai zer esanik ez, betiko eran egin dezakegu, derivatua 0 egin, eta hortxe zen puntuan ikusi derivatua egiten den 0. Eta horrekin batera baita galdetzen digutea zein puntutan jaisten den erdira probabilitatea. Hau da, maksimoa hementxe dugu, balio erdia izango da hause, bi puntu hauetan izango du balio erdi hori. Eta horretarako, gauza simplea dugu, bakarrik dentsitate probabilitatea, ja normalizaturik dagoen dentsitate probabilitatea hau izan da, kalkulatu behar dugu zein puntutan, beraz berdin, probabilitatearen maksimoen erdia egiten den, eta erdia dugu, basati pi bider gamma. Eta hori berdintzen dugu, eta erraz kalkulatuko dugu, bi puntu hauetan aterako zaigula, balioko duela, bi puntu hauetan probabilitatea erdira jaisten dela. Eta hirugarren puntuan, kalkulatzen eskatzen digutea integralik egin gabe, estimatzea zein den posizioaren batez besteko alde batetik eta gero bestaldetik posizioaren ziurgabetasuna, eta baita arrazoitu erantzuna. Ikusten zuenez, alde batetik ikusten dugu uhin funtzioa, dentsitate probabilitatea irudikatzen badugu, ikusten dugu nola honekiko simetrikoa dela, erdian eta eskubian agertzen diren probabilitatea berdinak direla, beraz maksimoan izango dugu den batez bestekoaren berdina izango dugu, orduan batez bestekoa x0ren berdina izango dugu. Hori alde batetik, eta gero bestaldetik, posizioaren ziurgabetasuna edo delta xen gutxi gora berako balio ateratzeko, badakiko nola egiten den zehaztasunez, hementxe egiten duguna da
Interlaik egin gabe, beraz, balio zehatzik kalkulatu, estimatu eskatzen digute, estimatzea, lehenengo eta behin, xen batez bestekoa kalkulatzeko, estimatu baino ja, balio zehatzak kalkulatu dugu, baina bigarrena, posizioen ziurgabetasuna ez dugu balio zehatzaterako, baina horren estimazio bat aterako dugu. Eta, hori nolabait ideia bat ateratzeko, kasu honetan, erabiltzakego aurreko atalean, kalkulatutako bi puntu horiek non dentsite probabilitateen balioa maksimoen erdira jeisten den. Eta horretan, badaukagu honen zabalera, hementxe daukagun zabalera hori, delta x-en erekin dago lotuta. Beraz, gutxi gora bera ezan genezaken, balako balioa, hementxe ikusten dute errore bat dagoela, hementxe gama hori ahaztu zaidala jartzea, hementxe gama dugula. Beraz, delta x-en balioa dugu, daukagun zabalera edo zabalaren erdia zeun eta nola estimatzen den, baina berdin zaigu bata zein bestea, delta x-en balioa honen gutxi gora bera, honen berdina izango dugula. Beraz, hartu duana kasu honetan da, hementxe daukagun zabaleraren erdiaren berdina hartu dut. Berriro, azpimarratu nahi dut, hementxe dagoena da, estimazio bat dugu. Zer esanik ez ikusten dugu, eta hori bai argi dagoela, gamaren proportziona dugula. Zenba eta gama handiago izan, orduan gero da zabalagoa izango dugula. Eta hori da, horretarako ez dugu kalkula handirik egin behar. Bakarrik estimazio honetatik atera dezakegu ondorio hori, eta batzutan ondorio horiek oso importanteak dira. Orduan azkenik geratzen zaigun galdera erantzutera joango gara, eta azkeneko galderan daukaguna zera esaten digute, kalkulatu zein den karen dentsitate probabilitatea. Karen dentsitate probabilitate hori kalkulatzeko, lehenengo eta behin egin beharko duguna izango da, AK kalkulatu, hau da daukagun nui funtzioaren Fourien transformatua kalkulatu, eta gero AK hori izan da, guri izaten diguten karen dentsitate probabilitatea, azkipina emetik momentuarena lortzen dana da, AK horrekin lotutako modularen karratua izango dugu. Eta izatez, uin funtzioa bera, aldez aurretik normalizaturiko honezkero, dentsitate probabilitatea, momentuen dentsitate probabilitatea hori ere baita normalizaturiko hongo da, beraz, ez gara normalizazioarekin arduratuta egon behar. Beraz, kasunetan, egin behar duguna joaten gara zuzenean, AK-aren definizio horretara joaten gara, AK hori era honetan erlazionatzen da uin funtzioarekin, hau da, mentxa daukaguna da Fourien transformatua izango dana, eta jartzen dugu beraz, daukagun normalizaturik daukagun uin funtzioa jartzen dugu, eta integrala hause egin behar dugu. Integrala hause egiteko, eta tabletan agertzen integralekin konparatzeko, berriro lehen aipatutako aldagai aldaketa egiten dugu, non hemetxe agertzen den x, gen x, 0t deitzen dugu, eta diferentzial x beraz diferentzial t izango dugu, eta aldagai aldaketa hori izan da, geratzen zaigun integrala hause dugu, eta integral hori zuzenean, hemen txagertzen integrala hori tabletan begiratzen badugu, orduan esponentzia honekin lotuta dagoela ikusiko genuken, eta horretan badaukagu beraz, hau izango litzateke, Fourieren transformatua. Eta zuzenean emetik, honen modularen karratua eginez, ateratzen dugu karekin lotutako dentsitate probabilitatea kasu honetan hau izango duguna. Ikusten zuenez, hemen honen modulua, hau batekoa izan da, beraz, honen modularen karratua eginez, ateratzen zekuna dirazpena hause dugu. Beraz, ikusten duzuenez, x0-ren independentea dugu. Zer esanik ez, guk translatzen badugu daukagune hasierako infuntzioa, horren independentea izango dugu momentuaren balioa.